duela 40 urte, Sara eta Etxalar artean, hilda agertu zen Jose Bernardo Bidaola Txirrita, eta politiko-militarreko kidea. 1976ko apirilaren 25ean, Guardia Zibilarekin tiroketa bat izan zuten mugan, Lizarietako gainean, eta maiatzaren 28ean azaldu zen haren gorpua, Sara alderako bazoan, erreka batean. Aurreko asteetan, haren kideek, sendiak eta lagunek, inguruan bilatze lan ugari egin arren, ez zuten ikusi Txirrita. Bat batean agertu zen gero hilotza. Apirilaren 25 hartan, Eulogio Talavera Tala eta Gregorio Garita Onandia Borda komandokidekin batera, Donostiara zijoan Txirrita, ekintza batera. Zaratik abiatu ziren. Lehen da bizi, hone aldu ginen, baina gau ez. Eta mugalari batekin, ordu arazu haukagun, Etxalarrea heldu, goi ezita haukagun, beste taldeko batekin, aeko txia zegoen, eta azua zen, Donostira joatia, zulo bat, kartzelako bartutareko kartzelan, zulo bat egin, eta handik perso batzuk ateratzeko. Azua hori izan. Hortik eta etorri ginen onera eta hemendik aiatuta ikusi genuen bi Land Rover etortzen Etxalarretik. Orduan erabaki genuen bat ziren hemen metak eta bar eta pixka gora joan ginen eta meta baten gibilean gordetu ginen. Eta horti landa, bueno, gero hor gibilean ginenean altu edo ez dakitzea jan zuten Guardia Zibilek, baina gu janik erabaki genuen alde egitea berriz aldera. Barrazio baina bidea hartu alde bazuten, ja Frantzia inbadio itzaren. Orduan, uniformiekin alde hori ezin zaben hartu. Baina gorazio behar bide hori, dara gure atzeti etorri egin ziren, bastante goraino. Guardia Zibilek zauritu egin zituzten Iñaki Hernández mugalaria eta Txirrita, antze, Lizarietako gainean. Gauza jakina da mugalaria atxilotu eta erietzera eraman zutela. Bordak uste dun, Txirrita ere harrapatu egin zutela. Hortik jaitsi ginen, eta Txirritak hor goien esan zuen nola hankan joain zioten. Borda, joain daute, zuez segi aurrera. Horreze, eta hor duen, hemen goitxi bera, tala eta biok salto egin genuen, eta abindik 20 metroa inguru burua bueltau nuen, eta Txirrita ikusi biherrian, hemen ikusi nio guarra zebila. Lehen egon gabe ergatxoti, hortik Sara. Eta gero Zarati, talan lagu batek kotxia zegoen, eta erabak ginen Doniara lehutzunea. Eta parte eban nion Apalai zertatu zitzaigun, eta Apala kotxia hartu eta beriela berriro bueltan etorri ginen. Baina etorri ginen, honea helduko ginen, 12 galdeako, baina orduen ez egon ez Guardia Zibil, eta Txirrita besteraz. Apirilaren 25eko goizeko 8:04 aldera izan zen tiroketa, eta Jose Bernardo Bidaolaren familiak egun berean Guardia Zibilaren bizita jaso zuen Tolosako etxean, eguerdiko 12:00. Gero ere izan zuten deirik eta. Deiba jaso genuen guk itxean, Txirrita ondo zegoela eta lasai egoteko, ez apuratzeko. Ala kezka handuken, beti bere beharrik nola ezken duen. Da, orduan jarri gendun, ba, maiatzean 17an denuntzi bat, Iruñeko epaitegian. Da, orduan hasi ziren ba, mehatxuak, eta zera, bai balazorroak, bai dianak. Maiatzaren 28an azaldu zen gorpua, basoan. Azaldu zen gero, hilabete bat hiru egun berantago, emaitzearen 28an, Txirritaren korputxa azaldu zen, eta bazen 140 metro gutxi gora bera, hemendik korputxareno. Eta leku guzti hau, ezin da, trompatu, jende guztia aritu zen hemen bilatzen, ezen azaldu. Nun zen korputxa hor da. Zauritu baldin bat zen edo ezin baldin bat zuen mogitu, leku horretan egon behar zen. Inguruak Txirritak ondo ezagutzen zuen. Eta orduan, bazekin nondik noa zebila. Txokagoetiako, hemen bidea honetan, galtzila. Eta, kapasa ez baldin bazan,
gure atzeti etortzeko, guarrazio bila handia hanka zela izan. Hori da beste puntu bat, azpigarratzekoa. Tala komandokideak ere, uste du txirrita atxiki egin zuela Guardia Zibilak, eta hil egin zutela. Hemen azaldu zen eskopeta, aritzaren kontra zutik, hola atxeman zuten, hemengo municipala edo, zen berari jantzuten etortzea bilatzea, eta hori zen lehen topo egin zuena. Eta gero hemen dizaitu zuen eta bar, eta bi ordu eta erdi gutxo gara hiru ordu atxeman zuen korputza bere. Ordan hipotesi da, behar ba ekarri zuten, hil zutenak, ekarri zuten oneraino korputza, gauean edo ilunpean, atera zuten materiala segurazki usteko korputzaren ondoan nola, baina antzi zuten. Hori da hipotesi bat. Zergeti bere korputza ezen etxanda istripu baldin bazen, zergetik erdi eserita moduan edo konkortua pixkata aintxinean, hori zer gertatu zen hor, nire hipotesi da norbait atxiki zuen, kutxa batean edo frigo batean edo lako zerbait. Diteke, hemen egon baldin bazen hilabete bat eta hiru egun, bere korputza egoera anitz txarrago izango zen. Etik hemen ibiltzen dira aseriak eta abar. Eta eskuak eta olako gauzak ezen ukituak izan. Familiak sekula ez zuen jaso autopsiaren emaitzarik, ez da polizia txostenik ere. Eta politiko-militarrak salatu zuen estatu terrorismoaren ondorioz hilzela txirrita. Haren zendiaren eta kideen hipotesia da Guardia Zibilaren torturaren ondorioz sendu zela. Eta ondoren, utzi zutela gorpua basoan. Jakin nahi genduen, autosian emaitzak, hori beti gorde dut, ez dut eman. Ni susmoa euki dut hori beti berak harrapatu zutela, hartu, txikitu. Sokoan egin zuten lehen hileta lizkizuna, garai hartan hilzen beste militante batenarekin batera, Angel Iruretagoiena Piru denarekin batera. Tolosako hileta berriz ekainaren 10ean izan zen. Duela hilabete batzuetatik txirrita zenaren etzekoek eta lagunek kasua aztertzeari ekin zioten eta liburuzka bat osatu duten. Ander Lizarraldek egin du, haien eta Iñaki Egaña historialariaren laguntzarekin. Berria Lizarietan izan da familiarekin, ingurukoekin eta 1976ko tiroketaren unean haren komandokide zirenekin.